Zagibadaketa ekitaldion eta lazer handize da, urte zuen eskualdeko gaztiek egin daurien lana eta sormena gaur hemen ospatu die. Horten, sortzi ideia enpresa ikustu diez lehiaketara. Oso proposamen ezberdinek esan diez, sortzaileek eta industrialderako, gure eskualderako aukerak zabaltzen dabezenak. Lehenengo saridunak 3.000 euro eta Torraldaiko Aholkularitzak eskainitako urte baterako aholkularitza zerbitzua erango da osatzera. Zure asko. Saridunak 2.000 euro eta Torrealdai Aholkularitzak eskainitako 6 hilebeterako aholkularitza zerbitzua erango da osatzera. Sari hau Garile enpresa ideiarentzat. Lehen sektoreko ideia onenaren irabazleak 1.000 euroko saria eroango deu etxera. Sari hau Ebast. Aipamen bereziaren irabazleak 1.000 euroko saria eroango dau etxera. Sari hau Bizkaigan enpresarentzat da. Bizkaigan egon dara 40 urte sortu zeurien elkarte bat da, nekazaritza iraunkorrerako oinarri, salmenta zuzena, eta agroekologian lantzen duguna beran ekile. Oin dala 6 urteia, batu ginen 5 gazte, eta hartu gendu nakurbet Bizkaigan errelegoa. Badakigu ze gatxadan leheneko sektorien errelegoak hartzia, eta eskerrak baino ezintzatu zen bakasu honetan Jon Marengari eta Javier Arriagari, eurek gana emondozkue, ganado emondozkuez tresna, lurrek ezer eskatu barik. Euren baldintza bakarra zen, proiektu eurrera segidutire, eta etorkizunien gu nagusi zegarenien urrengo belaunaldizeri baldintza bardinak emiltzia. Orduan, euren helburuetarikoa zen, eurek egin dabena 40 urtetan, beste 40 urtetan mantentzia, eta eureri esker gauzenen, eta aurkeztu dugun proiektu izan da hori. Zelan, emondan errelegoa lehenengo sektorien engatxadan errelego bat lortzia, eta azkenien biherri izena dago errelegoa emoteko lehenengo sektoria oso garrantzitsu dela. Jente gaztia erakarri gure bada lehenengo sektorera holako proiektu kolektibo batan izan behar dela. Uste dugu sektoria erakargarri etxen dugule gaztientzako eta eredu izan gure dugu jente gaztia erakartzeko sektorera. Ekintzaileetzan iztasune sormena proposen duen hori danetak egizan behar nozien zuien eta jarraitzu edietzen eta guak dauzun lan duteko. Ezkerrak asko guztiz